Jarduera fisikoa da zahartze osasungarrian eragiten duten funtsezko ohituretako bat. Fisikoki aktibo egotea funtsezkoa da osasunerako eta ongizaterako. Zertaz ari gara jarduera fisikoa ari garenean? Jarduera fisikoa da eguneroko bizitzan egiten ditugun mugimenduen multzoa, tartean direla lana, aisialdia, ariketa eta kirol jarduera. Urteak bete ahala muskuluen funtzionaltasuna murrizten da, eta muskuluen elastikotasuna eta tonikotasuna galtzen dira. Indar muskularraren eta bizitasunaren galera progresiboa eta artikulazioen mugikortasuna mugatzea. 60 urterekin muskuluen indarra 125 murrizten da, 20 urterekin dugun indarrarekin alderatuta. Luzaketa ariketak onura ugari ekartzen dizkiguten baliabide baliagarriak dira. Moztuta dagoen eta euskarri funtzioa behar bezala betetzeko landu behar den muskulatura malgutzen dute. Gainkargatutako muskuluak lasaitzen laguntzen dute. Artikulazioen mugikortasun maila handitu edo berreskuratzen dute. Mugimenduen koordinazioa hobetzen dute. Tendoi muskulo lesioak saihesten dituzte, hala nola zerbikalgiak, dortsalgiak, lumbalgiak, tendinitisa. Ariketa fisikoaren osteko errekuperazioa hobetzen dute, bai lanean, bai kirolean, bai eguneroko bizitzan. Etenaldi aktiboa da lanaldian zehar atsedenaldi laburrak hartzea, luzatze ariketa desberdinak egiteko, gutxi gorabehera 5-10 minutuko aldietan. Etenaldi aktiboetan luzatze ariketak eginez. Laneko jarreretatik datozen gainkarga muskularrak utxituko ditugu. Denboran lesio osteomuskularrak agertzea prebenituko dugu. Nola egin behar ditut luzaketak etenaldi aktiboetan? Ariketa hastean gorputza behar bezala kokatuta eta posizionatuta dagoela bermatu behar da. Luzaketa egiten hastean nabaritzen den tentsioa pixkanaka handitzen da mina agertzen den unera arte. Ariketa justu mina agertu arte luzatu behar da. Luzaketari tiranterik handiena, tiraldirik gabe, nabari den puntuan eutsi behar zaio, baina sentsazio mingarririk sumatu gabe, 10-20 segundoan. Itzuli poliki-poliki hasierako posiziora, arnasketa etengabe. Ariketan zehar funtsezkoa da, arnasketa leun eta erlaxatua izatea. Lehenik arnasa hartuko dugu eta arnasa botatzean, gehieneko luzaketarantz joko dugu.